Berrogeita bost urteren ondoren eta hogeita bat garren mendean ondo sartu garelarik, behar dugu estatus politiko berri bat. Estatus politiko bat nazio gisa aitortuko gaituena eta gutxieneko erramienta juridiko politikoak emango dizkiguna behar ditugun politika publikoak egiteko, hogeita bat garren mendeko erronka sozialei aurre egiteko. Aldaketaren agendaren parte da estatus politiko berria. Eta datozen urteetan, urrengo legegintzaldian, ados jarri bar gara estatus politiko berri baten inguruan. Eta herri gisa jokatu behar dugu estatuan ireki den momentu hontan. Hori da ambizioa, hori da behar dugun ambizio nazionala. Estatus politiko berri baten hortzimuga behingoz mai gainean jartzea herri honek hogeita bat garren mendean behar dituen erramienta juridiko politikoak izan ditzan.